nahi neuke jakin hemen bastarren baten, euren bitxot taupadak zelan egongo dizen, ze maiztasunetan, ze euren eskutan ez dau asuntu eta gaur Aritzek eta Zabalak ze ditzen daben. Hasi da partida. Ez du sakea behar bezala gurutzatu. Erkiaga, Gatzera Olaranek. Jan. Oztu. Atrás, tranquil, atrás! Sartu du. Bueno, eta orain gutxa handia. Aritzek. Bai, ez da oiku Aritzengan. Ikusi inbier gaur, ia partidue estrategikoki. Kantxako ze lekutuara karretan danez. Nire ustez, teorixiek esaten dau, atzeko koarruetara, pelotaka asko jungo diela. Gurutzatua, kendua. Aire, sino! Mucho uso! Baskek eskatu eta atzeratu. Eskuma, Zabala. Sale, sale! Venga, kendu barrun. Baske, zazpit erditik, gora. Kontroli gabe. Motiko indartsua da. Venga. Eso bizia. Eta atzeko kuadroetako jokoa ere ikustekoa izango da, hemen izarrak aurreko kuadroetakoak dira, baina azkarien arteko lehia ere interesgarria. Bai pareja gorrixe eta bai pareja urdina, bantzeko osaera dun parekie da, ez? Aurrien mago bi eta atzien pilotari indartzu bi. Orduen ikusin bihar, norma Ai! Pega, Zulora! Zortzi terditik errebese Erkiaga. Erreboteko Zulotik. Ongi Baske. Zabala. Bueno, aurreko tantoan Baskeri bezala, oraingoan Zabalari. Ezker Orman gora joan zen. Enetan ikustekoa da, ze abiaduratan jaurtitzen duen Zabalak. Pilota saskibarruan daukan bitartean kalambrea emango balio bezala. Bai, emoten dau pelotiek, erre itxotzela hor, zesto barruen. Bai, azkenengo bi urtietan, Zabalak txarto espanabil, masa muskularien, 8 kilo hartxutxu, harik eta mordo bat inde, eta pilo bat igoera edarra indarra indagokizun. Hori kantxan, zelan ez, jartzen da. Aire uso! Atzera, Baskek. Eskuinez Zabala. Aire! Lasai! Zino, aire! Lasai! Pilota gara bikaina izan da hori. Eutsi Zabalak. Olaran, tantoa ongi lantzen ari dira. Zeu! Orain bien tartera, ongi sartua. Tranquil, talaplas! Aire! Barrura. Mucho! Ongi Olaran. Ongi Zabala ere. Aire, sino! Amelio! Errebotea, eskuinez. Erkiaga, saietxetik jarri da. Ezker Orma ukitu duenean. Sekulako ziztuan. Joan da pilota hori, Zabalerantz eta ez du heltzerik izan Olaranek. Eta zalantzan geratu naiz. Txokora ez dute zuen nahi. Nik uste bai, Etxabi, uste txokora botan ibala. Bai, ez da hortzan duzana gortza. Amen. Hainbesteko abisaduri emototze pelotiai, konfunditzen basan, norabidez ez dutzen emoten denporarik bez. Eta hori pasau da. Bota era, min hartzeko. Bai, zerrazo. Gaur epaileek lan erantsia izango dute. Ito ginen bat bada, izan ere euria
Hortik egin du egun osoan, eta hor guk normalean hemendik 100 metrora edo dagoen aparkaleko batean utzi dugu kotxea, eta gaur urak hartu da zuen. Sekulako euriak egin ditu leku askotan eta Gernikan ere bai. Eta ito ginen bat bada hemen. Pilotalekura heldu garenean, Xabier, bizpairu kubo edo balde jarrita zuten, itukin horiei galarazteko ez da, zorua nola baite zoruan eraginik izan zezaten. Badirudi konpondu dutela, baina euri jasa izugarria izan denez ez da erraza konpontzeko ere. Aldian behin idortzera joan beharko dute. Beno, Zabalak galdu du orain pilota, garbi-garbia, begira. Zailtasun handirik gabekoa. Olaranek ongi gurutzatu du. Zabala! Aire! Txira! Txiro! Pilota gada inkartxua izan da hori, Eusi Baskek. Saietxetik. Aire! Txula! Asmatu, Olara normabikoa, ez da sarean sartu hori ere moztu, eta oso ongi bihurritua, txaparen gainean. Iruna, baina elkarri aukera ederbana eman diote. Bai, ez da jokaldixe txarto bota, nahiko horma, esker hormakin, baina aritz hor zurribili da, adi eta txapagainen zelako ondo amaitxu da bentantuen. Hor duzue, aritzena eskura eman dio. Olarani, gero gara izabiatu da aritz, eta oso ongi moztua. Bi egindako ditu. Ispastertarrak galdutako bat. Paueko aurrelariak, Olaranek eginik ez galdurik ere. Errebotea Olaranentzat. Pasatu egin du abiaduraz. Oso harin joan da pilota hori, oso harin. Gainera etorri zaio. Bai, asko ibili da pelotie eta horrik eitzen botzegu Zabalak emototzen abisadurie, urrun juten da pelota hori. Lau eta iru, korri. Zabala bera horrein. Lehortzera. Justo. Hone pelota hori gaur lanerako etorri dira. Emotes un pausu eta gero andas jodido. Arrisku hondiko bat dira hor aspistadak eta aldela bintzat arriskuak saiestu beharra dago. Venga, Aritza, Sakea Erkiagak. Aiza, txira! Aiza, zaie! Luze. Dale! Haze pilotaka da Zabalaren. Edarra bai. Atzeko hormak eta ezker hormak bat egiten duten zulo ilunera. Aixura! Aixime duben! Bigarren pelotaka die, jarraixen Zabalana. Leku bardinera. Hormabikoa hori ere ez du sarean sartu eta berriz ere Aritzek txapagaineko ederra 6 eta 3 eta adoaz gorriak. Hauek berriz elkarri ikustekotan Aixura! Maintenant! finalean beharko lukete. Lehenbiziko fase honetan multzo berean egokitu dira eta gero finalerdietan ez dira elkarren kontra izango. Ahí va sale. Hirugarren eta laugarren postuetarako partidan ere topo egin dezakete. Finalerdietan ez. Bai, eta bikote urdine nahiz eta zailkatut egon, lehen komentatu dugunez, jokuen da ondino.
lehenengo edo bigarren postuen gelditzu. Aire! Eta gero jentasko pentsauleke kanpotik, ez? Bueno, bikote hau sailkatute da eta beste era baten ikusiko dau partidue, baina nik ustot benetako profesionalak kantxara sartzen da momentuen irabazin idabelain. Lanak ondoin de etxera jun eta gustora sentidu eta batezbe konbizantzi hartu datozen partiduetarako. Eta gaur 15 eta gaur 22 izango dira finalerdiak eta ara sentsazio honekin eta kantxan lekua ongi hartuta eta heltzea oso garrantzitsua da. Partida bakar batean jokatu behar dute finalean sartu edo ez. Holanda bai, dudari barik. 7 eta 3. Simoni! Ongi Zabala. Ouais! Aire, Chino! Timo! ¡Orde! Venga, aprovecha barrio. Punpagoren bosko ongi moldatu da Baske. Pues no. Erkiaga katzera. Pik! Bai, bestelan. Ongi. Bai bestelan. Oi! Gartzerik ez badaukak. Hemen agogni, alegia, eta Punpagoran oso ongi moldatu da. Kendu barrio. Bai, kendu barruran esan dio, baina ez du asmatu orain honetan errebotean Ispastertarrak. 4-7. Bai, eta aritzi labur gelditzu jakon pelota bat izen arren, dagoeneko badaroi esolan, fondazue deitzu dute guk, zestuan sakonien ikutu eta hausikako zen pelotak, baina bueno, lehen esan dago moduen, aritz mago bat da, momentuko pelotari honenetarikue, eta laster aldatzen dagoenek jokoz, eta akatzetatik lasterrik ezin dugu. Jota aldatu egin dute. Olaranek eta Baskek. Horan gainetik begitxute, pelotei daukizonez, Javier, Zabala, atzelari zetan, naiz eta abisaduri emon, Baske baino pelotari motxa hue da, posturaz. Eta nik usteot aleginduko dizela, bai Olaran eta Baske, pelota moteltxo hue eta Basken, RBS luze hori aprobetxabaz, bai dominetotzen Zabalei. Gero aritzepe, pelotak txitsu hartu da izan aurreko kuadruetan. Amarreta laurdenetik Zabala. Baske. Ouais! Kanpora. Damn! Kusio, biztia. Zabalak ezinezko zuen. Eta lehen hilarako norbaiti esan dio ikusiok biztie. Baina hor ezinaren lanak izan dira horiek. Horretzezaken deus egin. J'ai l'impression d'être à chaque fois dans la zone où il y a l'eau. Ezker urma J'ai l'impression d'être dans l'eau. ukitu besterik ez du egin, baina zelekutara joan zaion. C'est moi qui me tue dans le gaz. J'attaque ça, allez. Non, mais là, tu vois, je suis loin de la Et zone la campo mouillée. izan da, bai. Je fais attention, je sais pas, moi. 8-4. Alde politaren jabe dira premiarik handiena duten pilotariak. Erkiaga eta Zabala. Aurrera, ane. Xabi Barandika, Gabon. Gaur ez dizut galdetuko noren alde zauden hori gauza jakina delako, baina bihotz taupadak zer moduz. Bueno, azkenien gure esku ez dauen partidu baten gauz, gradatik ikusten da puruan nervioso bai nahuela, baina, bueno, hori, zukeran zu moden, Olaran da Baske gazgoaz geur, eurek irabazten badaben gu barrun gauzelako, da, bueno, ia suerte apur bategaz gure txako badan klasifikazioa. 8 eta 4 markagailuan zeitxura hartzen diozu. Bai, bueno, nik uste apurua flojo hasi diela, eurekin da bezen lautantu epe Aritz eta Zabalan faioa die. Baina, bueno, partidu hasi barri dau, da espero guia berotzen joan ala partidu bie urtean baiakin. Eskerrik asko, ea zer gertatzen den adi egongo gara. Eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko, Zeberi. Ez da oso egoera erosoa eta gustagarria. Besteren emaitzaren zain egon beharra, baina ez zaie beste erremediorik geratzen.
Zirrikitu bakarra horixe dute, gaur urdinek irabaztea. Haze pilota sartu duen Zabala. Zaila benetan. Baske, bederatzitik, errebesez. Sale, sale, sale. Venga, Barrul. Eutxi, Tibo. Sale, sale. Barrul. Tino! A la place. Eta ikote gorrizan pelota hau grasi desente duken pelotie da. Cherche! Izixe, naturala, gustora ikusten dira, tantuek pelota honekin. Eta Olaran ez dabil oso fin. Galdua, hau izan du galdutako lehenbizikoa, baina erasora jo duen aldi pakanetan ez du bat ere asmatu eta ez dabiltzain fin, ez? Erkiagaren sakea. Sale, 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 Fili. Venga, kendu, Barrul, libre, Barrul. Allez! Atzera Janek. Voy! Atento, sale. Sinon. Allez! Eraman, ia pasatutako pilota. Hortzi terditik Zabala. Erra hori ere eutxi Baske. Tomo. Maitxu. Eskumaz, Zaritz, Amaitxu izan dio. Dale. Baina hor behintzat ez izan du. Eta gero katiatu egintzaio saskien. 5 eta 9. Eta Zabala sendo ikusten da, Hasierako tantu honetan, naizta pare bat akatzein, seguru, pelotaka da oso agresiu botaten, hor atzeko kuadruetara. Eta oso ondo Zabala. Venga. La nuestra, bien. Aurrena, motela. Venga. Hor txeuzu errepikapena. Venga, aire toma hor. Amaitxu, venga. Olaran, ongi gurutzatu du. Baske. Ujitu egin du. Zabalak berak salatu du. Balezi pixka bat gehiago izan balu, jarraitzeko moduan. Bai, dano gelditxua pixkat bat duan, ez? Berak geratu da eta berak aitortu du, bueno, bai, ukitu egin diat. Bai. Oso garbi aitortu du. Lehenkoan, antzeko egoera bat bizi izan genuen, azken tantoan, partidako azken tantoan, eta goiko etxeak eta etxetok epailei esan zieten, gelditu egin du, baina horrek ez du, zuz esan nahi. Epaileek erabaki izaketen, nahiz eta pilotariari ala iruditu. Si no pitan. Eta, bai, zalantzen txokora jotzea erabaki dute, baina zaldarri garria. Berak aitortu baldin badu, berak geratu da. Eta hemen ikusten da, pilotaren norantza pixka bat aldatu egiten. Aldatu egiten da, bai. Barrura egiten du pilota. Argi ikusten da. Eta juezak ez da ikusi hasiera baten. Ez. Usteot, bera kexatu espalitze, duda gehiago egon litzakela, baina, bueno, hor ikusten da ez, kiroltasun eta pertsoni ez erago da. Garbia da, Zabala. Zuen esaten duzuen moduan, nola? Pertsona Navarra. Olaranen sakea. Ade! 6 eta 9. Aire, T'as la place, Timo, tranquille, t'as la place. Eta gogoratu bidugu, horre zalantzaren txokoari dagokionez, kasu honetan bikote urdinek eskatu indabela eta arrazoi eukidabela, hortaz, aukera hau ez litzake galdutzate mongo, eta set honetan beste aukera bat eukiko leukia, atudako pelota bat, epaiai eskatzeko. Halaxe da, oraindik aukera bana badute beraz, joko honetan. Errebesez, gehiegi arrotu du, Jon Zabalak, eta aldea jaten ari dira orain.
9-4 joan dira, eta 3 tanto segidan. Aire! Etxetik azera bikain. Amarreta zazpi eta garrantzitsua zen. Zeukate hortzak estutu beharra. Bai, olaran ikusten da ez, pixkat, dezeroso, lehenengo tantu honetan, leku etopau ezinke. Nik usteot, beran kasuen, behin zaikatu egon da, osatzi besterik ez dara gelditzen ez. Gainera, lagundu itxotzen ze beran jokue hori da, izetez. Oso pelotari ausarta eta mago bat da hor, jokaldizek botatzen. Baina ez da ikusten momentu, eroso da bilenik. Madre que me lo parió, su puta madre ya. Dios! Zin izan du, saskian errenditu, 8-10. Etzen erraza. Venga, Arize! Amabitik errebesez. Markinarra. Jaitsi. Eta ontzat eman dute. Lehenbizikoan izan alda. Bai, nik uste baiet. Sal. Nik uste baiet. Lehenengo botin. Arrur! Luze! Erra benetan, nio. Eta aurrez pilota zaila jaso. Eta gero oso egoera zailetik edo erraza bintzat, ez da, urruntzen gero, baina eman egin dio eta non jarri duen pilota. Bueno, hemen dugu lehen da bizi jeitsitako hori, Baskei jeitsitakoa. Eta lehen bizikoan izango zen. Eta gero urrundik egindakoa, baina eman egin dio eta ezker horman sartu bikaina benetan. Oso edar. Eta aritz hori da, ez? Pelotaka batetik bestera aldatu itzen da bizkor, eta kasu honetan be, defentzatik erasora, eta tantu itxera zerako harin aldatu da. Eroritakoa, ongi olaran, zaila zuen. Baske! Chico, aire! ¡No! ¡Emilio! Bien tartera, agindu dio Baskek. Ongi aurreratu da Zabala. Eta ozta baina libratu du errebotea. Eskuinez orain. Olaran. Irrist egin du Baskek. Atzera Aritzek, pumpagoran ongi. Zabala. Oso behartuta eta txartzat eman dute. Eta hor ikusi duzue nahiko alarri ibili dela. Ibo Baske irrist egin du. Eta azpi eta laurden inguru horretan. Horretan hain garri ere du ematen kanpoan izan denik, baina protestarik ere ez du egin eta Angelu kontu izelik Xavier, kanpotik bastante argi moten izen dau, baina ez da inorke jau egiz esan. Bederatzi eta 11 ez talde handia. Ez, eta hortxe da bize, hiru tantuko aldetik tantu biko aldera pasau, eta nik ustot bikote gorrixe ez dala despistau, ez deskuidau bihar, ze gaur bai alabai irabazi dira be. Ez hori orain, lehen da biziko jokoa, nahita ez irabazi beharreko partidan. Lehen da biziko jokoa 15-era, 9 eta 4 aurretik eraman da. Galduko balute, orduan bai izango luketela benetako presioa bigarren jokoan. Bai, aldapagora latza, eta benetako presioa benetan bai. Eta leku berean Zabalak egin du orain irri. Eta bien? Zorionez. Arriskutsu dago inguru hori.
arriskutsu dago oso. Bai, tantakor euren arrisku dukitzen dabe, ez? Zabaldu ala. Zabaldu itzen dabe. Zabal. Eta labankor da, bai. Baske. Eta Zabalak. Ezin 10-11. Eta hor kolpe dezente hartu du, Ea, erori deneko uni hori ikusterik daukagun berriz. Azkar. Zutitu da, baina kolpe handi hartu da, mentxe duzu. Begira. Ez hau azkenengo pilotakada izan da, sartzerik izan ez duen hori. Eta partida berdintzeko aukera Olaranek eta Baske. Jon. Baske. Hortxe da. Une arriskutsua. Kendu barrun. Aire! Olaran atzera. Eutsi Zabala. Aire, Sino! Amelio! Aire, zeu. Aritzek La atzera plaza! eskuinez. La plaza! Lasai! Anabazen! Punta goran sartu. Moztu bien tartera. Osongi. Zenbat balio zuen tanton. Bai, oso tantu garrantzitsu izan da. Eta Olaranek euki dau ba, hor aurreko kuadrutan. Amaitzeko modoko pelotak adie. Baina, estabil, eroso hasiera honetan, eta berabe kontuen jauzi dela. Bi tantutxo ditu eginak. Olaranek. Erkiakak 6 bai. Eta erdiak moztuta. Luzegi. Bigarren pasa. Eta egixe da hor, Olaranek partiduan hasieran pare bat Ormabiko bota itxule eta Aritzek bisek sartu eta amaitxu inditzu gainera. Eta iseleik ez, horrek konfixantzie galtzera erutie, baina nik usto bera gauzart jokatu bidabela, badak isela hori, eta hor aurrien peloti hartzen danien, edo kale edo bale, ez da besterik. Ni pixka bat Arritu nau, Olaranek gaur ze egoeratan dauden kontuan izan da, pitiki irabazita. Okerrenean ere bigarren sailkatuko lirateke, baina finalerdietan han izango direla badakite. Eta nik pixka bat arritu nau, ausardia gehiago erakutsi ez izanak, Jokin. Bai. Ez da oikue, ez pelotari batengan esperangan bez. Ze esan dozu moduen, gozatzeko partidu bat da, klasifikaut ezaz, eta gainena aurrelari modun, konfixantzia hartzeko modoko partidu bat da. Espero dugu, kuskisunantzako ez, erabaki saldatzie, eta seguru hori, harina do berandu egingo da bela honek. Erra izan da, Aritzen jokaldia, oso albotik. Zeinen ongi sartu duen sarean. 13. Luze, pika ingurutzatua. Zabala. Aire, Txibo, aire! Ongi, Baske. Vale. Venga, barro libre. Sino! Tiens, mais vas-y! Sino! Está la plaza! Asko behartu dute orain honetan Baske, ies egin dio 14. Partida berdintzeko zorian izan dira. Olaran eta Baske. 10 eta 11.
hain gainean izan dituzte. Baina bost aukera orain. Gorriek lehendabiziko joko hau irabazteko. Bai, aritz behazia esaten ez. Berapen nahi dabela parte hartu eta jokatu. Eta hau mutil hau jokuen sartzen da nien benetan pelotari arriskutu. Erreboteko zulotik, eutxi nolabait Baskek. Jauzi egin daurreko Orman. Eta Ormabikoa ongi markatua zen, baina txapa bera joan zaio. 11 eta 14, ez da oraindik amaitu lehenbiziko joko hau. C'est bien, Thibaut. Hein? C'est moi qui cours, il faut que je t'aide plus. Hor, larri izan da, besoa luzatzeko ere lekurik gabe geratu da. Bai. Ez da dukileko askorik eta peloti ebe ez datze urten, ondo gelditzu dau eta ontzat hartu dau fuesak. Venga, aire, Aritz, aire, venga! Maitxu, bagizuta, venga! Sartu da bai, txokoan goxo pausatu eta bikain. Ja, noladan emanka harinak ez dira aski harin izan pilota hori harrapatzeko. 15 eta 11, lehendabiziko jokoa Erkiagak eta Zabalak irabazi dute. Ea zer dioen Markina Semengo atzelariak. Jon, lehen zeta irabazita, gorputz erdia final erdietan daukazu ez zaiena gelditzen da? Ba, Jon, holantxik segi du, konzentraute segi du. Ja, geure pelotiaz lortzeun, motela zeuri dabiz hobetotxua. Así que, a ber, bigarren zeta holantxun. Putzuekin deseroso xamar zabiltza ez da? Ba, justo pelota asko jutat esorzier, da bertan bueltan nabil. Da ez bau zapaltzen beha xeuk eta burun. Da, hola, gero pelota sartzeko eta apurra, baina hau astu miot, hau ikesin miot apurra bat astu eta aurrera. Zorte hon? Halo, eskerrasko. Baina ez da erraza. Ez da erraza, anztea jakinik zen olako arriskua dagoen hor. Hori da, ez? Eta gainera, Zabala modoko pelotakada indartzuek. Joten oitzute zauezenien, arriskue ondino, biderkatu itzen da. 15 eta 11 lehendabiziko jokoa. Premiarik handiena duen bikotearentzat, iazko irabazleentzat, iragarkietara berehala joko dugu, eta ondoren hementxe izango gaituzue Gernika Lumoko jaialai pilotaleku ederrean bigarren jokoan eta hirugarrenik balitz. Hirugarrenean zer gertatzen den erakusteko. Allez, il faut rentrer. Là de suite. Hamabost eta 11 nagusitu dira lehendabiziko jokoan Erkiaga eta Zabala, beste joko bat irabazi beharra daukate eta hause, bigarren hause balitz, hainbate hobe Gorrientzat. Lehen postua beraientzat izango litzateke, 9. puntua lukete eta 8 dituzte. Urdinek eta helburu nagusia goiko eta bikote ikaragarria da. Beasko etxea Lopez ere, baina nik uste are errespeto handiagoa sartzen dutela goiko etxeak eta etxetok eta haiek saiesteko lehenbiziko postuan bukatzea hobe. Bai, nik uste dute bikote sendotxu hauen. Osatu da bela goikotxeak eta etxetok, gaizta Diego eta Lopezek. Bai jokus eta bai izenez, sekulako bikoti sortzen daben, baina emoten da hori nahi da bela saiestu eta momentuz norabide horretan bai partidua. Zabala, 13, ongi. Amelio. Rebote eskuinez, Aritz sartu da, txapagainekoa, eta bai ederki ezker Orman sartu ere. Eta gaur txapagainekoekin oso eraginkor da. Oso eraginkorre, Aritz, hor. Lau baditu, boztuta egindakoak. Bai, ezker hormi horrezte egoten adornureko, eta tanto mordo bat sartzen di hor, eta Aritzek badaki hori. Bikaina izan.
Orotara 10 egindako. Galduak 2. Olaranek berriz 2 egindako besterik ez, oso gutxi dira. Bai, bera tanerako oso bitxi di eta partidu ikusitxe be. Komenijako bastante larritasunez izan digun, txip aldaketa bat, ez? Aire! Aire! Olaranek errebotea Zabalera nahita, ongi sartu du Aritzek eta sarean, bikain. Orain guretan, gehiago arriskatzen erabaki du. Zama pasan baina. Janek, baina ez du engainatu. Aritz, ongi aurreratu da, Pagoran ederki sartu du, eta gero dena alde zuen, no? Bai, eta nik uste antzeko tantuetan neurtzen dela, pelotari baten agresibidadi, ez? Pelota kada bardinean, defentzatik erasora pasau. Eta Aritzek daueneko tantu 2 inditxu 11-atiko lan. Ispastertarraren sakea. Kulkada bizi-bizia Zabalak. Ibaske. Geitxi. Olanek sartu eta atzera. Eta gero Komeriak. Zabalak pilota jaistea. Ez du orain arte horrelako horik egin partida oso-osoan. Orain honetan jaistea erabaki du, baina ez du bat ere behartu Olaran. Hortxe uzue, eta gero txula. Odolkiak ordainetan, esaten dana. Alaxe da bai. Bat eta 2. Ahora luego chula. Luego chula, cabrón. Sí, ¿cómo pones, eh? 17 tantos. Y aguanta otros 17, tú tranquilo. Oh, Dios, qué mal echado. Ze txarto bota hoten. Sí, lo que pasa, no hay pozo, pero secan y se cae la gota. Disculpa, Como tengo pises la gota, luego micrófono. este suelo ya sabes. Si has mojado en cualquier sitio. Disculpa. Bueno, hor Micrófono. Tokinek sortutako La nuestra, Habla mucho, ha gastado. buruzko azalpenak ematen ari Mucho, zitzaion Zabalak. se ha aplastado, sí. Olarani ikusten duzue, adiskidetasun giro ederra dagoela bien artean. Eta Baskek bien bitartean mikrofono ondo jartu da aprobetxatu. Micrófono. ¡Ay, chivo! ¡Allí va! Begaritz. Beno, bat eta 2. Ikuskizuna, telebistaz entzunkizuna ere bada. Pilotariek introarekin jokatzen dute aurten ere eta Aire, voy! pilotarien arteko komunikazioa, elkarri pilotak nola eskatzen dizkioten, edo elkarri sartzeko nola agintzen dioten, eta gero, elkarren arteko solasaldiak ere entzuten ditugu horri esker, eta beno, bina, berdin dute bigarren joko hau, urdinek. Ondik kendua. ¡Chido! ¡Bien, chivo! Vamos. Si no, ¡sale! Aire, aire. Erkiaga, 8tik eskuine. Voy! Oso galduta ikusi dut hor. Baske, baina Kale! pilota zaila sartu du. Arriba! Saldute junda hor, pelotian bile, baina pelota dara sartu du. Eta Zabalak orain ere nik uste beldurra nabaritu zaion. Orain ere 10 eta 4 den inguru horretan zuen pilota.
eta pilota ez sartzea itzen zait horregatik ulertu behar dela. Bai, Bilurre aurkari txarra izaten da olakutan, eta Zabala igerti jako, ez da ez dotzela kongizantza bape demoten leku horrek, eta momentuz, tanto, utz desente itxen dabil leku horretan, eta ez jako komeni partidutik urtetia. Hale, endo plus! Ederatzi baditu galduak, Olaranen sakea, ongi gurutzatu. Zabala. Aire! Ongi. Sinan! Sale! Moi! Rura indarrean, Baskek eskatu. Baina gehiagi arrotu du gero. Garbi eskatutako pilota izan da, ongi sartutakoa, baina oso gora. Iruna. Eta aritz momentuz, Oitxute gaz, Zabalak elkarrizketa sakonak entzutera. Baina momentuz isilik ikusten da, partidu aztertzen, beran lekuen. Eta Zabalak holan jarraitzen badau, ekutuko dago elkarrizketatxo bat ikusten. Ikusi izan ditugu bai hor aldageletako korridore horretan. Bata isilik entzuten eta bestea aholkuak eta aginduak eman eta sake luze egia hirugarrena izan du. Ispastertarrak Olaranek berriz alerik ez du oraindik luzegi. Sale. Kendu Barrurako utzi du. Eta Barrura, Jan ongi Pumpagoran, txokoan, baina ez du horrere asmatu. Gaur oso inspiratuta ikusten erasoa. Ez, eta Bape eraginkor estabil erasuen. Zabala. Ongi. Sale, orde! Pumpagoran. Olaran. Eta kanpoan izan da. Hala? Aurreko epailea kanpoan izan dela. madera, si quieres pide. Ni ari begira geratu naiz. Ni aurreko epaileari begira geratu naiz eta kanpoan izan dela adierazi du. Eta gero zalantza une bat izan da eta Ergiagak esan dio nik egurrean ikusi diat. Nahi baduk eskaezak. Ni pesa bihar oikue baino bote baju hau emoten ikusiot, baina ez dakit da, Ez dakit. Baina tira, bintzat azkenean ez dute berrikuspenik eskatu. Atzera Olaranek. Iki Baske. Zabala. Berriz ere. Launa. Eta galdutakoak dezente ditu. Eta konfiantza Justu xamarrote duen iruditzen zaitu. Venga! Partiduan momentu honetan galduteko desente die Zabalan partetik, baina igual ez daue emoten, ez? Domina bitzen daue desente Zabalak eta horrek beti be makilla hau edo, eskuta bitzen daue datu hori. Txula. Sartu nahi zuen, baina ezin izan du. Eta erreboterako aukerari gabe geratu da. 5-4. Hemen txeguzue. Va a ser el juego, va a ser
Cada tanto Olaranek egin duen Hasta el 8 laugarren jugamos. tantoa. Hasta el 8. Eta lautik bi, azken biak txula izan dira. Allez, un de plus. Eta laster dugu 8. tantue, atzeen aldixe eta zeoserek esatozte, barruek esatozte, elkarrizketa txiki bat egongo dela. Aritzen eta Zabalak. Bikain. Edarra tantue. Bikain Erkiaga, hor saietxeetik sartzen denean hainbesteko aukera sorta dauka mutiko honek, hainbeste gauza egiten ditu ongi, eta hau ere bai, eskuinez baino askoz abiadura handiagoa ematen dio gainera hor errebesez gorputzaren indarra askoz hobeki baliatzen du eta erra izan den. 12 egindako. Sartu eginda Olaran. Sale. Errebotea, aritzentzat. Baske. Sale. Ongi Zabalak. Edarra pelotak adira. Erkiaga motxamar geratu zaio, baina sartu du. Baina txapapean izan da pilota hori. Bien, Jean, bien. Mucho. Allez, putain. Allez. On y est. 6 eta 5. Il faut rien, hein. Non. Aukera izan du. Erasoan galdutako bigarren. Arriskue hartziek hori dakarrez, batzutan barrure eta hurrengo kanpora. Baina ez da izela deskuida du, bikote gorrixe, Bai. atzetik doizik. Konzentrazioari eutsi beharra daukate. Let's go. Baske. Bikaina. Baskeren Sema, pilota palo dago. goitxua zoa. Eta bai, alaxe du Gion, zenbat palo jo dituaz ba. Esan du. Hor, Saskiaren uztaia jo eta pilotak kanporako bidea hartzen duenean, esan oizaio palo jotzea eta asko ditu bai. 11 galdutako. Beharrik hor dagoen. Ispasterko aztia. Sake errestoan egindako laugarrena Bizi izan du. sartzen batxuaz. Orotara 13 egindako. Barkatu. Eta Jonek pis egiten sartzen baditxuaz, konfiantza pixka bat hartzeko. Bai, eta aritzi isilik, Eta gero barkatu. Barkatu. Ez dio ikuek, holako elkarrizketak partidutan, baina azuk esan dozulen hau entzukizun bat bihurtu dela. Bai. Ongi. Allez, sinon. Allez, Thibaut. Zabala. Eutsi. Allez. Sale. Allez. Olara. Ongi, Jon. Ouais. Jean bera sartu da. Atzera, ongi, Erkiaga. T'as la place, tranquille, t'as la place. Allez. Sinon. Je rate tout, putain, tout. Sino, esan dio, Baskek, bestela hemen agok. Nahi badu sarradi, baina bestela hemen agok. Eta atzelariak hori esaten duenean, konfiantza bat ematen ari zaizu, eta sartu beharrik ez zuen, baina sartze erabaki du. Erraza ere ez zuen. Ez zuen erraza ez. Punpalaster sartzeko oso berandu goien. Zeuk esan duzun, ez da eduki derrigortasunik sartzeko Xabier, eta nire ustez, erabaki prezipitau xamarra izen da. Beno, suertez egindako tantoa, ozta libratu du aritzen sakeak 7ko arrastoa, pasa izateko utxa falta izan du, barruan izan da, baina gero suerteak erabaki du kintzea. Hemen ikusiko duzue.
Baskeren errebeska da, ezker Ormaio, bat ere kontrolik gabe Zabalerantz, pasatzen utzi dio pilota horri. Aritzek sartzekotan ere oso behartuta sartu beharra zeukan, ez du asmatu, 8 eta 7 aurrera ane. Ba, gurekin daukagu Xabier gaur aktorea eta aurkezlea den Ainhoa Etxebarria. Ainhoa, Gabon. Gabon. Guzti horren gainetik baita jaiala izalea ere, ezta? Bai, behatu, ni normalin diskretu erute dut dana, baina gaur justo atrapana zue, eta behatu, ezin eskapa, baina, bueno, oso guztua zegoa zane, beti. Favoritorik balduzu, Ainhoa? Ez gazta gustaten neure kartak aurkezti. Egixe, zan, ni beti denaz oso txaketera, oso ambigua, ez zai gustatzen, genti jakitsi zinen alde goten zen, baina Erkiaga eta Zabala, bale? Bueno, beraz gaur irabazle Erkiaga eta Zabala edo ze itxura hartzen diozu? Espero baietz. Nik usto baietz, gaina itxuri bauke mintzat. Nik usto baietz. Ea bazer gertatzen den, eskerrik asko gurekin izatearen, Ainhoa. Ainhoa Etxebarria, aurkezle eta aktore ondarroarra. Iaz ere badut irudipena partidaren batean zantzela hemen. 8 eta 7, urdinak aurretik, sakea Olaran entzat. Eta solasalditxo bat izan dute gorriek, Bai, ikuste hot hor Aritzek hiru gauzak garbi izango zela. Aritza pelotari bat, holako egoera latzei, pixue erretzkintu zen eta harinkintu zen pelotari bat, eta seguru ondo baino beto lagunduko zela honi. Aske. Ai. Ongi Olara. Aire! Uy, no. T'as la place, tranquille, t'as la place. Atzera Ione. Ouais! Bien, Txibo! Eta erreboteko Aire. zulotik zer nolako pilota sartu duen Txibo Baske. Uste izen pelota da Feberretan, eta kasu honetan be, zestuaz errebotian kontra jodeu, Bai. Eta horrelakoetan, horrek berak askotan, pilota irtetera eramaten du, baina ez. Zabala, agintzen ari da orain. Eutsi Lapurtar gazteak. Aurreratu eta agintzera pasatu da. Está bien, sí. Aire. Antzoko horra doa. Pasatutako pilota jaso nola bai, Erkiaga. Olaran. Zoragarria tanto. Ikustekoa izan da. Ikustekoa benetan. Arrisku ondia gartuta. Hor zehaztasun eta doitasun erabatekoz neurtzen ez baduzu Zabaleko arrastoa ez dago pilota barrurantz ekarriko duen normarik, baina abiadura, doitasuna denak izan dira. Zoragarria benetan. Zipentzet otor, kamarak eta bedorren buru eben gaina binda dela. Beno, baina Aritzek atzera asko behartu du Baske. 8 eta 9. Gabiz ikusten Xabier, Olaranek arazo pitxin bat badukela Zakiek entzerako orduen. Je te le fais, celui-là. Oker espana bilu, lau, tantu sartu otez, Zakerresto bidez? Lau sartu, bost sartu dizkio, bai, errestoan bost. Eta itxia da, pasa bat bera ez da. Deitxu. Baina askontuen jauzi, baina... Eta kentzeko arazoa baldin moduzkazu, bueno, luze ateratzera eta jotzea da normalena, baina pasa bat bera ez du egin. Aritzen berak 3 bai. Baina bai, errebeterako aukera kentzeko garaian arazo egin da bilo Olara. Bai, eta hori azkenien pasarik ez eukitzian puntu hori, basarik ez tozu galtzen eta...
Ben, orain honetan suerte txarrez galdutakoa izan da, guk nola baitzen batu behar eta Zabalak galdutakoen zerrenda horretan zenbatu beharra daukagu, ez zaigu beste erremedio hori geratzen, baina berez pilotalekuak galdutakoa da. Hor badu arrakala bat, ezker hormak, eta hori jo du eta zuzenean Zabalera joan da. Arkitektua joan. Hori da, arkitektua galdutakoa. Eta ondoren beste aukera bat etorri zaio. Aritzi hau ez da suerte txarraena izan bere hankasartzea baizik. Eta ikusi duzu, olaran nola etorri den sakea ateratzera lasterka txikian. Ongi kendua. Eta oraintxe estutu behar dituzte berriz ere Hortzak, Erkiagak eta Zabalak. Aire, Tximo, aire! Ongi. Atzera joan. Olaranek, Zabala. Errebestez Martinarra. Bata bederatzitik, bestea errebote ingurutik. Hori ere sartu beharrekoa izan du eta sartu du. Atzera Zabalak! Eta kanpora alde egin dio. Tanto osoan agintzen ari da Markina Semengo atzelaria. Baina eskuinez. Ez du behar bezala bildu. Buletek galdutakoa. 13 galdutako asko dira eta gauzak zailtzen ari zaizkie. Bai, tanto zue agintzen eta argi ikusten da Urdinek set honetan bikote gorritxean bat geisha sartzen da bizela. Bueno, hau ederra izan. Haze txula Zabalarena. Justekoa. Bederatzi eta 12. Bai. Gogoratu zein den egoera. Urdinek finalerdietan izango direla ziurtatua dute. Gaur joko bat irabazte aski dute, joko hau irabazte aski dute, sailkatu bakarrik ez, gainera lehen postuan sailkatzeko. Eta kasu horretan beste multzoko bigarren postuan sailkatutako bikotearen aurka jokatuko lukete finalerdia. Erkiagak eta Zabalak 2 eta 0 irabazizkero, lehen postuan sailkatzea lortuko lukete. Txarrenera ere, 2 eta 1 irabazita, bigarren postuan, baina finalerdietan lirateke. Baina jakina. Joko hau galtzen baldin badute, gero 5 tantora jokatu behar, sailkatu edo ez. Eta bigarren sailkatuta ere, gaitzerdi litzateke, baina bigarren hau galduz gero, berriz ere, tentsio ikaragarriko tantoak kudeatu behar, kanpoan geratzeko arriskua. Ez dut hemen gauza argirik ikusten. Zabala geraman. Olaran. Zeraka etorri eta kontrakantzatik moztu. Ongi Erkiaga. Eta Zailarri. Ez ongi irten zaio Olarani. Eman egin dio Zabala. Eta zer nolako hankasartzea egin duen. Pilota garbia galdu du. Galtzaile dabil. Bai, eta ontxe bezautze txarto espanabil epaiai, ez? Bai, sikatu, bai. Sikatu mesedez agindu dio, bai. Baina hau arrisku gune horretatik urruti zen. Bai, hau ez da horren erruz izan. Geixa emoten dau, utzarte bat hartzeko tarti izan dela, ez? Estrategikoki. Hor, Erkiagak pilota zaila askoa sartu du. Olaranen errebotea ona, baina pilota garbi zuen. Zabalak. Eta ikusi da moduen, bizkortasunez, tantu hasi nahi zen edo, baskek berak toai hartu eta berak ziketu dau, epaiek biherrian. Denborak laburtzearren. Zabala.
tu veux? Allez, allez. T'as la place, tranquille, t'as la place. Oui. Tout seul. Ongi. Sal, sal, sal. Sinon. Aske. Asko sendoago jokatzen ari da. Aire! Lapurtarra. Pik! Lau baizik ez, galdu. Hoi, hoi! Partidu oso zendu eta Sinon? eraginkorra ditzen baske. Errebotea luze, seitik eskuinez, ongi. Eskatu eta eutxi Zabalak. Ongi baske berriz ere. Kumpagoran errebesez, zer nolako pilota sartu du. Oso, ongi, olaran. Vale! Osemar geratu zaio. Olaran enormabikoa kaskarra. Eta Aritzek maixuki baliatu du aurkariak egin dion oparia. Goxo, bat ere arriskurik hartu gabe. Marka Hamar eta besteik ez hamairu. dagoen eta ikusi daue Olaran preso dauela eta asko arriskatu barik kantu darra. Hor duzu. Goxo, aparta. Là! L'orphelote! Allez, pardon, celui-là. Baina, behin da barriro esaten gabiz, Olaran gaur ez dugule ikusten jokaldixek amaitzen, Ez. oso eraginkorra, eta uste hau adibide bat gehiago izan dela. Eta bi datutan dago alde nabarmena. Gorrietan. Zabala oso galtzaile, 14 galdutako, Baskek 4 besterik ez. Baina aurreko kuadroetan Erkiak 15 egindako, Olaranek 6 baizik ez. Sal! Pasatzen utzi dio Zabalak, Ormabikoa, heldu egingo da Olaran, aukera garbia, baina txapara joan zaio. Hankasartzea egin duen Jana. Ez daba horrelako asko egitekoa. Larri ziren gorriak, oso larri, hemen Zabalak ikusi duen, nola utzi duen pilota hori. Era basalduta zegoen eta hanka baten gainean azkenean sartzeko ere gaizki eta pasatzen utzi dio. Aritze Gormabikoa bere burua saldu du, eskuan izan du Olaranik. Dena alde zuen, baina hanka sartzea handia egin. 11 eta 13. Bai, eta gainera izan da pelotaka da bat, ja bikote, gorrixe dominaute egondana, eta tantu amaitzeko aukera asko eukida bezena, baina nik uste arrisku larregi hartu da dela kasu horretan, Sal! eta arrisku ekartzen izan hoxe bastatzen. Barrura Erkiakak, atzera Olaranek. Zabala! Eman dio, ongi. Erki Basko. Oso egun lapurtarra. Oso langile ikusten da hor bai. Asko sartzen. Gora beratzu xamarra da, baina ongi Zabala! Zaila zen benetan. Olaranek ere zaila askoa sartu du. Eutxi Markinarrak. Erkiaga, bikain pilota zaila asko sartzen ari dira tantonetan. Eta balio handiko tantoa da. Erreboterako utzi dute. Barrura Olaranek. Atzera Zabalak. Ongi jan. Errebote oso ona izan da. Zaiak jarri dizkio Erkiagari. 14 eta 11. Eta Barandika eta Lekerika oraindik ez daude kanpoan. Ez, ondino honek ez da balde etxera, partidu ondino luzerako da, eta tatutxo batekin konturetuna, Xavier, hirugarren set batera, heldu ezkero, Aritzek 4 pasa daukez, eta Olaranek bat bera ere ez.
hori bentaja nabarmena da. Horrentxe bat. Ez zuen induztu. Haueko aurrelariaren sakea. Joko honetako azkena. Ikendua. Aire, Sina! Ahí voy, no. Erkiagak bera galdutakoa izan dau, Ormabiko hori oso arroiotakoa. 15-11 amaitu da lehenbiziko jokoa. 15-11 amaitu da bigarrena ere, baina bakoitzak bat irabazi du. Eta Anek ordu ondoan Jan Olaran alduzunean, Ane. Bai, aldamenean daukagu Jan, en el primer set no ha podido ser, en el segundo sí. Sí, pero la verdad es que no jugamos muy bien. Buena cosa que Thibaut toca 50 pelos más que yo, porque cada vez que lo tocó hay un peligro, pero en contra de nosotros. Pero pues, hemos ganado somos primer del grupo, ahora vamos a dar todo para acabar a 5. Ahora ya más tranquilo. Más tranquilo, pero como jugamos, mejor jugar bien y serio para preparar la semifinal y pelearnos hasta el último tanto. Eskerrik asko, Jan. A ti, Zurri. Gauza gozo argi ditu. Janek. Ez daki partida irabazi duten, baina joko bat irabazi dute, eta horrek ja, 9. puntua ziurtatu die. Eta Erkiagak eta Zabalak irabaziko balute, ja, 8 lituzkete, eta beraz, Olaran eta Aske lirateke multzo buru, eta Erkiaga eta Zabala bigarren, baina berriz diogu azken joko hau horri irabaziko balute, baina 5 tantora joko erabakigarria edo bizikoa izango da gorrientzat, eta irabazterik lortuko ez balute kanpoan geratuko lirateke, eta Gernika Lumoko bikotea sailkatuko litzateke, Barandika eta Lekerika. Eta Anek egindeko elkarrizketa horretan, egon da, enbido txiki bat Olaranen partetik, hor hastien ziar, aritzei elkarrizketatxo bat ingotzia, eta aritzek esan, beran helburu esala, Baskek Olaranen baino 50 pelotakada geixa jotuen, eta Olaranek hor erantzun ingotzea. Momentuz, bera pelotakada geixa jotzen da bela, 50 pelotazos más. Baina, hau da gizetan da bilen, eta hemen sokatira darre dago da. Hirugarren partida hau kontuan hartu gabeko datuak, aurreko partidetako datuak eurekoetan laburbildurik ikusi dituzue. Eta ea bada zer gertatzen den, hirugarren joko erabakigarria. Aitxu! Eta zenbat gauza jokuen. Bai, horixe. Duratzen, Aire. Mucha. Aire. Por favor, aire. Erre. Ormabiko Abaskek, Kaskarra, beste Ormabiko bat Oriobea. Barkabena eskatu dio Abaskek Olarani. Barkadak enian hori egin behar. Eta olako detaitan egoten da askotan partidu, behin hirugarren zetera, heldu ezkero eta maila honetan. Kontu zeukin dira olako hankasarte txikisekin. Erkiagaren sakea. Luzegi. Azkena. 5. Hemendik aurrera atera behar dituen sake guztiak 6-7 ere muan errenditu beharrekoak izango ditu.
Bestela, zuzenean aurkarientzat tantoa. Presio erantsia. Holantzi da bai. Ongi kendua. Eta olaran ez da sakera asko edo larregi sartzen den pelotari bat, baina Aritzek bost pasaen baitu. Eran esan nahi zedeuko horrek eta errespetu motatzen zenale. Baske. Dale, oso bat. Txino! Erreboteko zulotik. Eutsi Zabalak. Barro. Txino! Dale! Errebotea. Venga, aprovecha! Luzea, ozta libratu da. Goian izatetik. Eta gero Pumpagoran ezin. Bietau. Datorren astelenean izango dugu. Lehen fase honetako azken partida, beste multzoari dagokion azken partida. Eta Goikoetxeak eta Etxetok jokatuko dute Aporindegi eta Minbielean aurka. 7 puntu dituzte Goikoetxeak eta Etxetok, 7 Beaskoetxeak eta Lopezek. Berdinduta daude, biak sailkatuta. Alegia. Joko bakarra irabazita, ja 8. puntua lortuko lukete Goikoetxeak eta Etxetok. Eta Emilio! lehen postua beraientzat litzateke. Eta kasu horretan, Pas! gaur gorriek irabaziko dute. Lehen postuan geratzeak goxoki pozoitzu hori. Iazko irabazleen aurka jokatu beharra final erdia. Hoxe deuke. Eta seguru kontutan deukiela, hau, Zabala pasatu egin du pilota horrek, saski muturra zukitu baizik ez. Bat eta bi. Eta irioak dantzan izango dituzte barandikak eta elektrikak. Bai, eta Zabala ikusten da momentu batzutan ikusteot, azken pelotazo frankuenen lekuskampo, batzutan aurreregi, urrengo atzeregi. Izen lehike bai, 10 kuadro hortan dauen, potzu txiki horren eragine izeti egin baten, baina izen die pelotakada batzu, hortik kanpora utze indiakuek. Oh, putain! Vas-y! Oso. Eraman Baskek. Ostu, ez du oraingoan asmatu. Erdian utzi du pilota. Eta gero arazoak. Jaso. Olaran. Eta Martinerrak galtzaile jarraitzen du. Pina. 3. jokoan. Oñe. Allez. 16. Asko izan. Eta Zabala hor, tanto erdizien kejau egin da, baina, juezai, kejau bijako, nik usteot, aukeri deukiela eta ez da bela baliatuk. Hala, irudituz gero, horretarako dago, zalantzen txokoa eta jokaldiak berrikusteko aukera. Atua! Erreboteko zulotik ongi Baske. Dana ipagarria egiten ari. Lapurtarra. Bai, oso sendoik jokatzen ikusten da eta pelota txarrak sartzen. Orain ere sartu, eskuinez atzera. Eta hau ere Zabala galdutakoa. 3 eta 2 eta huts irabazten hasi dira. 2. jokoan, baina 3 pilota jarraian galdu ditu Zabala. Oso urduri ikusten dut, eta Erkiagak ator nirekin esan dio.
Eta hor darama, hirugarren tantoan partida eteteko aukera badago. Eta hor eraman du Erkiagak Zabala. Ez dakit, korridorera edo bai. Hemen txeguzua. Bata eserita, bestea ondoan. Ea zerbait entzuteko aukerari daukagu. Askorik ez da izan. Aritzek orentxe dauka. Zer nolako izarra den erakutsi beharra. Bai, eta nik uste hori ingo da dela, itxiko mutie da, baina toketa jakon elkarrezketa txiki bat emotieta, ez da guin? Eta horrek, nik uste psikologiko dine daura esan, berak hartuko dela. Neude gaine hartuko duzama. Olaranek ongi kendu dio alene. Aire, Txibo, aire! Txibok sartu behar zuen. Aire, aire, aire! Aztelan egiten ari da. Eta Erkiagak bere gaine hartu nahi zuen erantzukizuna. Baina Ezker Orman sartu dio pilota. Baskek aurrez berak zaila sartu eta gero berak zail jarri. 4 eta 2 eta lehen edizioko txapeldunak larri baino larriago. 3 tanto segidan egin beharrean. Zabala! Atzera! Ongi Baske berriz ere. Aritz Erkiaga, moztu! Erki. Vale! Barrura. Aritz, mozkeratu zaio, eraman, Olaran, ordu aukera. Atzera. Ez du pasatu. Azelana, Baskerik. Errebesez atzera. Ikustekoa izan da. Eta pilota zaleak gozatzen, aldi berean sufritzen ere bai. Bizkaitarrak kanpoan gera ez daitezen. Azkenengo hori ez ezik beste 2 ere segidan egin beharra daukate. Errebotazo ikusgarria izan da. Ikusteot, labur bilduz Aritzek lehenengo probie pasau dela. On bigarren badauke, post pasa dauke. Pilota zaleak zutik. Erkiaga. Bai. Eroritakoa. Eutsi Zabala kongi. Vale! Jan, ez du sartzerik izan. Atzera Zabala. Txina! Eskuinen, Zabaletik. Ongi. Aizera zeu! Baske. Hor daukezu! Ez du Ezker Orman sartu. Hor daukezu! Eta ez du barkatu Aritz Erkiaga. Zabala geutsi dio tantoari, aurrelariari esan dio Aritz. Ia izizarra eginezak distira. Hor daukezu esan dio eta nola sartu duen sarean. Launa eta ikusgarri. Zer nolako tentsioa. Barandika eta lekerika nola ote daude. Partidako azken sakea, partidako azken tantoa. Ongi kendua. Aire. Venga, apurtu! Apurtu. Leku txarrera, errebotea Olaranek, barrura. Aritz. Atzera, ezin pasatu Baske.
bikain lapurtarra. Eroritako pilota, ongi sartu du, Zabalera! Ez da sarean sartu atzera Olaranek, eta... Tantoa eta garaipena Olaran eta Baskerentzat. Baskek tanto honetan ere gaitzeko lana egin du. Eta iazko txapeldunak kanporatu egin dituzte. Eta finalerdietara pasatu bakarrik ez. 3 partida irabazita, gehienez lehen fase honetan 12 puntu bintaitezke, 12 ez, baina 11 bildu dituzte. Eta Erkiagak eta Zabalak berriz 6 besterik ez.